Kaixo, eta ongitorri beste blog batea. Bueno, gaurkon, pelota partidu ikustegoaz. Goizen, ez dut zerrin, literalmente, uniko lanak. Beti igual ez dut baina eska, aizade, nire eguneroko biziteko, egunero, gauzak ere pagetea, uniko gauzak iten ditu naiz, komentariok eten entzuten ditu naiz, gaurko bloga, atzoko bloga editatu dena. Eta guain, dutxatu, azkaldun dut baita, dutxatu, eta behoti barreagoaz. Behoti barreagoaz tolosako frontoia, por cierto. Horregatik etorri naiz, tolosa etorri naiz bakarri partidako. Punto. Bueno, listo. Bagoaz, behoti barrealdea. Lehenago pasan nahi eta pipan batzuk, olako zoze erosteten. Ez? Ez da egitalkoan sartu. Nez nizio frontiko baina, bueno. Berez bain, no? En plan, txutxo batzuk eta bla. Eta ez dut esan baino nijoa, mierda hau egiten, nijoa hau da bereko batzukin. Aspaldi ditutela ikusi, batzuk ikusi nituen Durangoko azokan, baina beste batzuk aspaldi ditutela ikusi. Así que, gogokin hola, behek ikusteko baita. Eta bazen. Bueno, partida ez dutela esan da, jaka iztu eta harto laimaz. Ja, frontoien gaude. Bueno, hain daude, B zeriko izatea. B zeriko daude. Beña, Salaberri eta Amiano Eskirozekin. Hemen ez duzko favoritok. Bueno, Salaberri itzulin da, eta behik irabazuen. Nire zenarra, hor dago. Bueno, aurreko partidon, nire urdinen alde, eta galdin due. Oain baita, urdinen alde goaz.
Kaixo, bueno, ya. Bilbon, de repente, boom, ez dut komentatu partidoa, ez dut zerri, mea, peratezko zan, blog de mierda, bueno, oain, biharko bazkaria prepatzeten bitarten kontatzei zuet. Eta zeba bazkaria, zeben izperatu batzen bazkaria, ze klaro, bihar, tefe jantutoretzako krosek gero, unin bazkaltza dugu. A ber, ze pasada, hartolaketa galden dute, 28. Nire zenarre, gaur ez da oso fini bili. Baina, bueno, igual meite, igual bere alde. Galtzaiek egin jarrez diekut behitu, bendikan shoutout publikoan zeon neskai egorriai, agotxo utzi gorturan alde. Kamisita mare batzen emakin. Ikustazu bideo, shoutout zutako. Eta, ba hoxe, tope pasaet, kiston pila disfrutatuet. Kompainia honen beti ondo, bakizue, beti bezala gudaberekokin nik content. Eta, ba hoi, enoen inoizun da partido baten, oza, ba ikusten euskala pelota partido telebistatikan, baina zuzenen ba ez. Eta esperientzia ez dela gustatu zaitegia esan, tokia desientekoa genuken, dena ikustako norgoitikan, onga pipa batzukin, gominolita batzukin, super gusta ongea. Eta hoxe, ez esango izuet ba, gero, giroi dagokionez, me ha encantado giroa, osea, super giro sanoa, egia da bai, epaitu baino gehiago sentitzen un jendeak etzula bere gustokoaren alde, ez? Kontrakoa epaitu beharren, gertu zait osondo, eta emakumen presentziak arretuit. Osea, askoz publiko maskulinoa irudikatzen un pelota partidotan, eta bastante emakumezko ikusi, osea, a ber, gehiengoa gizonezko dira, hori argitzen edet. Baina egia da emakumezko presentzia desint ikusita da. Osea, ez dakite igual, kiston triplea dago, baina en un espero besteko emakumezko presentzia. Sin más. Komentario bezala ez txokatu indit. Eta, ba hoxe, bestela, ba, bueno, ondo. Haber beste partidoen batak juten nahi zen, eta hartolak kariño irabaztezun, nik juten nahi zenen, utzi dutela hor euretxok, zuri ikusteko, eta galdu idazo. Bueno, imazekina, baina nire joan hartola alde, claramente. Eta irabazi dute iztuetak eta jakak. Por cierto, baten batek kritikatu erbait. Nire lekak mozteko modu batikan, lehen urteko blogetan, urteseko blogetan, pasatzen ja, ez duzun beharrik, ja kritikatu dutela mozteratikan, nire etxen eramanako laitezun, ni txikitatiko lekusi ez nire etxen jendea lekak mozten, eta da, maragia, torla barakin nola bilibarren, hola, hartzei duzu, eta pum, vale? Eta guesan da, goatu, erronka bat daukaula, dala abenduan 24ko blogero, egunero, arpidedun bat lortuz, helburu hori da, azkeneko biotan ez daina arpidetzen, baina, bueno, 171an nao momentu enten, gratzen ez da momentu enten, horretma, bueno. Helburua da, 175 arpidedun eta jatzea, abenduko 24ko. Omendikan bideo asko gatzea, erena bakarrekin dut, osea, publikatu ditut 8, eta gatzezkit beste 16. Orduan, ba, bueno, lau arpidedun, esperoet, ez? Lortzea, 175 aiatu arte, aiatzeko. Así que hoxe. Eta, ba, besteik ez. Bihar ja rutina vuelta, oso ondo nahi zubiontan, oporretan, baina ja rutina vuelta tokatzea. Hoxe biharretiko klasek, TFG tutoretza, bigarrena, aurrei joaia, ja ez dago atzea vueltaik. Así que, ba, bueno, ba, hoxe behin lan batzuk ingo ditut, TFG-ko gauza pixka batzuk gehiago ingo ditut. Eta, ba, betiko bostakin agurtzi zuet. Leka gomozazuk atzetenen. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, partekatu. Eta ikusiko gea, urrengo bideoan, dala, bihar, eskerrik asko denoi. Aio!